Dios, hotza, lau gradu? Nola berotu asmatu zinik, Borretarako onena dauka. Eba. Baina hemen ez dago gaztenik. Zinen berotu nahi? Borretarako ez duzu gaztaina berri. Kristina Infanta ez dute inputatuko no sauzian. Prestitzen istripuaren epaiketa errudunik gabe bukatu da. Ez esango, berotzen hasietzarenik, Berotzen hasitzara, baiet. Ai? Gipuzkoako diputazioak 8 milioi ordaindu ditu errausketa plana gelditzeko eta oraindik ez dago konpostatzeko zentrurik. Bai, berotzen hasi nau, bai. Realak kontratua berritu dio Agirretxeri 2018 arte. Dios! Kanaria uarteetan bazina bezalako beroa duzu, ezta? Bai. Odola iragiten zeukeat. Sutan hauk. Baina ze hostia pasatzen zeik, ondo alao? Ondo berotuta bai. Zuek hartuta nator Santo Tomaseko azokatik. 6 euro talo zistrimaten gatik, jo!